Pues muchas gracias, es un placer estar aquí. Eskerrik asko, atsegin handia da hemen egotea. Los cambios que están ocurriendo en el territorio. Ikusirik ze aldaketak gertatzen ari diren lurraldean eta oso lotuta daude komentatuko dudan Hay horrekin. mucho material que cubrir. Material asko daukat eta beraz bizkor joango naiz gero tarte bat egongo da galderetarako. Lehena jadanik ez da behin zena eta orain zer da galdera. Eta uste dut hori da landu beharko dena egun osoan. Gure lan bizitza hasten da askotan galdera honekin. Ama alaba batek, eta ama batek galdetzen dio seme alabari zer izan nahi duzu handia izatean. Hor paradigma bat dago. Paradigma oso zehatza. Eta honela marraztu dezakeguna non gure bizi espektatiba badaukagu tarte bat hezkuntzarako eta gero 3, 4, 5 hamarkada lanean egoteko eta gero iristen gara erretirora. Baina pertsona askoren eredua aldatu egin da, bai nirea eta baita beste pertsona batzuena ere bai non hezkuntza fase hori bizitza osorako den. Eta lanarekin dugun harremana desberdinagoa da, leku desberdinetan lan egingo dut, enplegatzaile anitzak izango ditut, eta baita ere errea kondizionatze aro bat ere izan dezakegu, ez naiz beti lanean egongo denbora guztian. Hemen interesgarriena da paradigma honen aurrean galdera hori egitea eta galdetzea ze 3 edo 4 dozenaka gauza izan nahi duzu handia izatean eta horrela aldatu egiten da lan egitea zer den, ikaskuntza zer den. Inkesta bat eginez gero ikusiko genuke aretoko asko esango luketela gauza bat baino gehiago izan direla beren lan bizitzan. Oso gauza bitxiak gertatzen dira. Hau da, lan azoka batek nola lagun dezaken enplegua aurkitzen. Hau Ingalaterrako adibide bada, hau da lorazina bilatzetzen Minecraftentzat, 60 euro orduka, inglesa bali badaukazu, Minecraft ezagutzen bada duzu, paisajismoa ere ezagutzen duzu. Internet lotura batekin, hau egin dezakezu. Hau da, hau ez da enplegu tradizionala. Eta gainera badakigu, edo ez dakigu, zeintu izango diren etorkizuneko enplegua. Lanen 195.2030 oraindik ez dira asmatu. Adimen artifiziala edo prompt engineering daukagu hor ere bai, duela 4-5 urte, blockchainak ere ez genik izkin zertziren. Beraz, hemendik 5-10 urtera, ez dakigu zertarako prestatu behar dugun. Beraz, terra inkognita batean gaude, galdera askorekin, esploratzaileak gara, abenturazaleak, astero aldatzen baitira gauzak. Beraz, jarrera da hemen importantea, ikasteko jarrera. Eta ez gauza bati buruz asko jakitea. Ez dugu maparik, baina bai ipar orratza eta badakigu norantz begiratu behar dugun. Beraz, minututxo hauentzat ipar orratza aurkezten dizuet 3 ardatzekin. Ikusteko nola egiten ditugun lanak, teknologiak ze eragina duen, ze harreman dugun lanean, eta nola bilatzen dugun lana. Languneak eta lan indarra. Ardatz bakoitza errepasatuko dugun orain. Ze eginkizun ditugun, 2 mutur ditugu tradizionalki. Tradizionalki pertsonak izan dira erdigunea. Lehen eta bigarren industria iraultzan, makina batzuekin batera, pertsonak izan dira, izan gara, nagusi. Horren beste narratiba bat dugu, robota eta GTP delakoa. Beraz, interesgarriena da tartean dagoena. Hau da, non aurkitzen diren makinak eta pertsonak, eta non partekatu, kombinatu dizakegun galderak egiteko gaitasuna, pentsamendu malgutasuna, eta baita ere errepikatzearen inguruan. Makinak ez baitira, inoiz nekatzen. Bilatu nahi baduzue, arkutuko duzue, piloto edo pilotu kidearen adibideak. Beti pilotori laguntzen dion pertsona, argibideak ematen dituena jakiteko nondik joan.
Beraz, adimen artifiziala da, robota da, zu izan zaitezkena edo pilotu bat. Garrantzitsuena kontzeptua da. Hau da, nor izan daiteke gure pilotukidea eta nola harremantzen garen hobeto berarekin. Eta oso gauza errazak gertatzen dira. Hau da, bilaketa bat eginez, bide batzuk badaude eta informazioa dugu ibilbidei, lanei buruz, behar badanik ezakizkidanak. Baina ni gidatzen ari banaiz, patinete bat, autobusa edo larrialdi furgoneta bat, egon naiteke ni gidatzen ziurgabetasunean, baina informazioa izan dezaket, ikuspegi zabalago bat izateko. Eta lagundu egingo didana nabigatzen. Hau ere gertatzen da espazio fisikoan. Robot hauetan kobot izenekoak daude. Nik lagun erakutsi egiten diot robotari lan mekanikoa egiten eta lagundu egiten dit nire lanean. Jatetxe batzuetan ere robot hauek ikusitzakegu ez horren beste zerbitzariak izateko. Zerbitzariak denbora gehiago dute mailan egoteko. Normalean robot hauek plater hutsak ematen dituzte sukaldera. Ez du baliorik eransten eta beraz robotak jatetxe askotan lan hauetarako daude. Ez ordezkapena egiteko, kasu batzuetan bai, baina egin dezan balio handiko lan ohiko bat. Eta, beraz, adimen artifizialak ordezteko beldurra behar bada esageratu egia da oraingoz. Baina, enpleguaken diezagukena da pilotukide batekin hobeto nabigatzen dakiena. Beraz, pertsona horrek pilotukideekin lan egiten duenak eta adimen artifizialarekin lan egiten duena izango da nire lehiakidea. Lanpostu horretan, beraz, galdera ez horren beste ze robot edo ze adimen artifizialek ordeztuko nagoen, baizik eta dakien pertsonak ordez nazake. Beraz, lehen ardatz bat ikusteko nora aldatzen ari diren lanak. Lan indarrean ere bi ardatz ohiko tradizional ditugu. La enpresa bere lan egiten dut eta ordun urrezko erlojua ematen didate eta beste muturrean dugu lana aurkitzen dudala orduka eguneka aplikazio bidez eta denbora errealean laguntzen didatenak jornalero baten antzea lana aurkitzen. Bi gauza gertatzen ari dira une honetan. Eta tartean ditugu enpresak proiektuka lan egiten dutenak, barne talentua erabiliz eta kanpokoa ere bai. Hollywoodeko eredua dugu hemen, ikusentzunezko produkzioa bere plantilla barruan, estudioek ez dituzte antzezle guztiak, zuzendari makilatzaile guztiak ezinezkoa da. Ze egiten duten ekoizpen mota desberdina da, baina badute estudioaren parte den jende bat eta beste batzuk proiektuka lan egiten dutenak. Beraz, berrikuntza arloan kombinatu egiten da talentua, etengabeko talentua, eta kasu batzuetan orduka lan egiten duen jendea, edo hilabeteka, edo hiru hileka arlo honetan. Eta ikusten dugu, teknologia laguntzen digula honetan. Esko Kilpi soziologo Danimarkarrak esaten du, garestiagoa da baliabide bat internalizatzea eta ez aurkitzea teknologiaren bitartez. Plataforma digital mordoa dago. Topaketa hau egiten dutenak eskaera eta eskaintzaren artean. Horrela, badakigu nola aurki dezakegun Airbnb-en edo Wallapop-en gu bilatzen duguna, eskaintza eta eskariaren arteko elkarrizketa hau mota eta mota askotarako erabiltzen da. Birtartekaritza berri bat dago, beraz. Batzuk ere pasatuko ditut, ikusteko ze anistasun dauden eta ez ditut adibide tradizionalena jarriko. Hemen, Globo dugu adibidez, eta Globon janari eramateaz gainera izan ditzakegu pertsonak maskotak pasiatzeko. Pertsona hauek ez dira plataforma honetako enplegatuak, Amerikar plataforma bada, baizik eta autonomoak dira eta lana aurkitzen dutenak plataforma honen bitartez. Beraz, pertsona batzui lana gustatzen zaie eta egin dezakete. Eta Airbnb
Bin adibidez, hor informazioa ematen da gainera zaintzaile bakoitzaren ondoan. Gero adibidez, badaude beste plataforma batu, Madrilgo hau Job and Talent du izena, eta hemen logistika biltegiratzea lantzen da batez ere, salmenta pikoak daudenean, enpresak laguntza behar dutenean lehen, hau ezagutzen ziren, baina orain gero eta plataforma gehiago daude. Adibidez, Santander, Decatlonek bultzatutako piramidean gora eginela, aurkitzen ditugu arlo digitaleko langileak, adibidez, itzulpen zerbitzua, programazioa, datu analisiak, etxetik lan egiten duten langileak. Plataforma hau Frantzian jaio zen, Europan lan egiten du, Espainian ere badu egoitza bat Madrilen eta beste bat Bartzelonan, eta mota guztietako talentu aurkitu dezakezue espazio honetan. Eta gero baditugu beste plataforma batzuk non hau generalista da. Eta analistak, diseinatzaileak, programatzaileak, itzultzaileak egon daitezke. Arlo digitalean. Eta gero baditugu plataforma batzuk modu vertikalean talentu zehatz bat aurkitzeko. Kasu honetan, bikoizketa antzezleak Kolombiako plataforma bada, Voice 1, 2, 3 du izena, eta zuk adibidez behar duzunean antzezle bat, bikoizketa antzezle bat, hor aurkitzen duzu. Lehengo gunean bilatzen ari nintzen, eta badago jendea hemen Bilbon, gai dena bikoizketa egiteko espainieraz, euskeraz, beraz, hemen informazio guztia agertzen da, bere hautsa ere entzun daiteke, eta beraz oso erraxa da, teknologiarekin behar dudan talentu aurkitzeko, eta ez dut zertan sartu nire organizazioan. Beraz, paradigma aldaketa garrantzitsua da. Eta esaten dudan bezala, talentu mota orotan gertatzen da. Ez bakarrik autoak gidatzeko edo fardelak banatzeko, zeharkakotasunean oinarritzen da, eta plataforma tresna eragingarria da eskaintza eta eskaria. Honek bere ondorioa du antolakuntzetan. Organizazioetan organizazioak bere nuklea murriztu dezakete, eta gehiago erabili egitura mota hauek beren proiektuak kudeatzeko. Hollywoodeko estudio baten antzera gainera softwarea ere badago horretarako, baina gero interneten bilatzeko badago softwarea lagundu egiten duena kudeaketa hau modu legalean egiten, eskalan egiten, jendearekin kontaktatuz, ordainketa, kontraktazio, dena funtsiona dezan. Eta CRM-ak dauden bezala, bezeroentzat, beste aldean, talentoren kudeaketan daude Freelancer Management System, eta ni tartean nago organizazio gisa. Baita ere kudea dezaket horrela, barne talentua nire organizazioan. Beraz ditugu talentuaren barne merkatuak, eta gero joan naiteke arrantza egitea, talentu merkatu irekietara Malt izenekoa adibidez, edo Job 1, 2, 3, edo Upwork, edo Workday. Teknologia honek uzten di nire burua birpentsatzen organizazio gisa. Gero, erronka kulturalak ditugu. Norbait iristen da taldera, eta ez dago harreman bakarra mundu osoan. Ona iristen zaigu pertsona hau, eta esaten digu ongi etorri taldera, eta sali freelance bada, Todd enplegatzailea, Regina iritsi da plataforma erabiltzeko, eta claro, primero aquí, pues bueno, tenemos relaciones eta qué wifi, qué nivel de seguridad. Jakiteko ze wifi-ra sartzen den bakoitza hortaz arduratzen da beni. Nor gonbidatzen dut Gabonetako afarira. Beraz, oso ohituta gaude lan indarra kudeatzen modu batera, eta orain ikusten dugu behar anitzak ditugula askotarikoak teknologiak laguntzen digu, baina ez digu dena konpontzen. Baina garrantzitsua da estrategia bat izatea. Hemen dugu Paul Estes konsultore amerikarra. Gauza ez da talentua berpentsatzea. 2020 da interneten larrialdi baten galtzea bezala. Beraz, hau funtsezkoa da. Nolabait talentua kudeatzeko
modu modernoagoan. Eta langilei dagokionez aldaketa handia ere bada. Batez ere paradigma aldaketa bat dagoelako. Ideia hau ikusten denean, beti enplegu tradizionalean 3-4 hamarkada egongo naiz enpresa bakarrean, nire aita eskola irakasle izan zen, eta eskola barruan hainbat kargu izan zituen, baina han eman zituen bere 40 urteak organizazio berean. Orain LinkedInen begiratzen badugu beste egitura aurkitzen dugu. 5-6 urtean jendeak aldatu egiten du enpresaz, sektorez, lehen susmagarria zirudien hori normalizatu egin da orain espazio honen paradigma. Eta agertzen da, bani bertzelako pertsonak, autonomoak, proiektu kanan egiten dugunak hainbat testuingurutan, eta iraupenak denetarikoak izaten da, egunekoak, hilabetekoak, edo urte batzuetakoak, interim management bat adibidez, baina lan karrera beste modu batean eraikitzen da, eta beste lan harreman batzuk ditugu. Paradigma hauek ez dira ordezkatzen, baizik eta elkarrekin bizi dira. Badira batzuk oraindik horrela lan egiten dutenak, beste batzuk honela, baina ulertu behar dugu jendeak ere horrela lan egiten duela, eta lagundu egin behar diegula ere bai. Zentzua emateko norberaren lanari. Eta baita ere gizarte babesa bultzatzea aldera. Hau horrela laburbiltzen du MIT-ko irakasle hau. Nire aitak lan bat izan zuen, nik 7 lan desberdin izango ditu nire bizitzan, nire seme-alabek izango dituzte 7 lan aldi berean. Horrek ez du esan nahi egunean 7 gauza desberdin ingo ditu danik, baina urte beten 2 urtetan hainbat jarduera izan ditzaket. Eta aniztasun ere pertsona gisa edo familia unitate gisa erresilientzia gehiago ematen dize. Lan bat, lantzen badut, 500 euroko bat, 1.500 euro gelitzen zaizkit hilabetean. Beraz, ez dut langabezia aseguru bat behar, baizik eta langabezia erdiko bat. Eta lan lekua, espazioa zein den. Gero gehiago sartuko naiz horretan, 2 mutur ditugu oso ezagunak bulegoa, supermerkatua, eskola, eta orain ikusi duguna, telelana. Behartuta aurkitu dugu gure burua espazio ez prestatuetan lan egitera, beste pertsona batzuekin batera, etxeko beste pertsona batzuekin ez da esperientzia egokia izan, behartua izan da. Hala ere ikusi dugu gai garela, balio eranzteko, ekoizteko espazio tradizionalak ez diren haietan. Beraz, hemen, eta orain dugun eztabaida hauxe da lan hibridoa, hau da 3 egun bulegoan, 2 egun etxean, eztabaida hau dugu orain mai gainean. Hemen garrantzitsuena dena dira coworking lekuak ezartzea. Etxetik hurbil lan egitea zenik lan egin dezaket etxean, baina berbada ez dut leku egokirik eta nire bizitza pribatua lan bizitzatik bere izin nahi dut, beraz coworkingea noa, etxetik 15-20 minutura oinez. Eta nigi behar dudan zerbitzua, hor legoke, auzoetan coworkingak izan eta etxetik hurbil lan egitea. Gero baita ere aukera dago, edo zein lekutik lan egiteko. Nomada digitalak ditugu hor, telelangileak lanaldi osoan, hor abantaila bat dago, edo zein lekutatik lan egin dezaket, eta erronka da, ez banaiz kontu zibiltzen, beti bukatuko dut leku desegokietan lan egiten. Beraz, ikasi behar dugu aukera hauek kudeatzen, eta hasi pentsatzen, garai batean zailak ziren gauza batzuk, telelana egiteko, aukera emango dutela egiteko. Ikusiko zenuten urrunean tik zirurgia egiten dituten roboten lana. Horrela ere gidatu daiteke kamioi bat esate baterako, sentsoren bidez. Enpresa batzuk hasi dira pentsatzen ere horretan. Eta gero badira bestelako erakundeak, zuzenean bulegorik gabe sortu dira Frog deritze, oiei, erabat remotuan lan egiten dutenak, batzuk oso ezagunak. WordPresseko softwarea adibidez ezagutzen bali baduzue, automatik izango litzateke horren enpresa, ez da? WordPress egiten duena, ez daukate bulegorik, eta orduan sailetik behin enplegatuekin elkartzen dira, eta horrela lan egiten dute. Itu dira ondorio beraz. Tira dena aldatzen ari da, eta aldi berean ari da aldatzen gainera, beraz, lana da ez da lehen zena, eta ez gara etorkizuneko gauzezari, orain aldiko ez baizik.
Hau da galdera, baina nik ez dakit erantzuten, uste dut oso zaila dara erantzutea, zer izango den lana etorkizunean, ze esan bezala dena aldi berean gertatzen ari da, abiadura batean, eta elkarri lotuta daude aldaketa guztia. Beraz, jada ez dugu hitz egin behar aldaketa garaietatik, edo aro aldaketaz. Ez, metamorfosi baten erdian gaude, alegia gauza bat izatetik beste bat izatera pasatzen ari gara. Alegia beldarra ez da azkarrago joango edo mugituko, baizik eta inkubazio prozesu batean sartuko da, non ezaugarriak aldatuko dituen, sistemarekin dituen harremanak ere bai, eta modu espero gabeko batean egingo du hori gainera, inok ezin dezake espero. Eta gainera ez dauka atzera bueltarik. Prozesu horren erdian gaude, fase horren erdian, alegia, ezagutu genuen hori, industria garaian ezagutu genuen hori jada ez dago hemen, baina aro berri horretan gertatuko dena ere ez da erabat gertatu, no moretik no dietera, hor erdian gaude. Batzuek ez baitute iraungo. Uste dut egokia dela ikuspegi hori hartzea kongresu honen baitan. Ez erantzunak eukitzea, baizik eta galdera egokiak aurkitzea. Aldaketa horien guztien artean, jakin beharra daukagu, ze galdetu behar dugu. Eta hau lan azoka den aldetik, jakin beharko dugu, ze zerbitzu, eskatu, eta lanbideren ikuspegitik gainera, operazioan zer eragin duen honek guztiak hori ere kontuan hartu beharko da. Bi ikuspegi beraz, barrura begirakoa eta kanpora begirakoa, eta horretaz hitz egin dezakegu, goizean zehar, eskerrik asko.